Haizea hotzez dator Laranjondoak loratzen Ostoa laizten erortzen San Telmo Museoaren tokirik esanguratsuenetako baten gaz, Izaro Andresekin, kaixo Izaro. Haupa. Ze moduz? Ondo, hemen gogotsu. Zu belaunaldi berri hontako ordezkarietako bazara. Nola ikusten duzu zure belaunaldia, oso indartsu zatoz, Bai, egia esan bada belaunaldi nahiko aktibo bat, musikalki behintzet. Panorama oso aberatsa da, oso ezberdina. Eta erosoa da, egotie belaunaldi hontan. Babestua, sentitzen zara? Babestua bai, eta gainera norberak ikustera joan alizeteko be oso estimulatua, ez? Bada hartu eman handixe dau panoraman. Bai, elkarlanak gainera, eta bueno, polita da zuen arteko harremana ikustia. Bildu itzazu arropa guztiak oztu egingo dirata jasamez gaiztoak suaren ondora ez zaitzala oinutxik harrapatu Eskerrik asko gazteago 30 ekimenean parte izetiagatik, zuzara azken gonbidatua. Gainera, eskerrik asko baita esfortzuagatik, zerbait berezia eskaini nahi izan dozu, eta ez dakit eta ausardia horrekin, eta venga, dana, inoiz egin gabeko zerbait egingo dut. Bai, eta gainera izen zen, berez akustiko normal bat izen bihar zen, badeko gulaia prestatuta, eta ezala izango inbesteko lana guretzako, baina egia da, otsaiak baten ja zentratu nintzen, hasi nintzen ikusten irudiak San Telmokoak egondan neuela, eta orduen izen zen hain iradokitzailea, esan ebala, keba, irauli behar dugu momentu hau. Eta esan eban, hilabete dekogu, baina ez, 28 egun. 28 egun, gutxi. 28 egun. Eta, bueno, nik uste nahiko lan egin dugu, eta guretzako bai polita da hau egin alizetia. Zabaldu nion nire harima, seksua eta burua, galdetu nion egiatzen eman zidan musua. Baietz zioen, baina etzen izan mantendua mezua, borrokan nadila matatzeko sortu genuen sua. Maitatu zaitut, ozen ta garbi nirea da errua, ez ikusteagatik zure usainak gortetuen amua. Irentsi dut mamua. Nik uste gaurko kontzertu hau bereziki badala kontzertu bat diseinatua beraientzako. Lantaldeantzako, bai. Zuek disfrutatzeko. Guk disfrutatzeko, ez? Askotan, dana oso kanporanzkoa da, eta Limoien neguko bira oso kanporazkoa izen da, energia asko barreiatu dugu kanporantz, ez?
Eta bagenekon gogu edo nik behintzet, barrurantzek hartzeko energia hori, eta guretzako jo, ez? Pixkat guri eskerrona moduen baita. Bueno, zuek disfrutatzen duzu, publikoak be disfrutatuko da. Hombre, guztiz, bai. Da zeo zer intimoa sortu eta beraiek sartzea, ez? Gu publikora atera biherrien. Eta orduan hori beba da nire da ustez ederra. And the moon, she raised between me and you. But can't get closer, it's just too heavy for you. And I know that it's lying over you. Gaztea,